Gracias, enhorabuena. Veni creator spiritus, mentes tuorum visita, in ple superna gratia, que tu creasti pectora. Amen. Alleluia. Sancte Michael, ora pro nobis. Sancta Maria, Ora pro nobis. Sancte Michael, Sancta Virgo Virginum, Sancte Michael, Mater Purissima, Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Mater Castissima, Mater inviolata, Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Causa nostra Laetitia, Sancte Michael, Ora pro nobis. refugium peccatorum, Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. consolatrix afflictorum, Domus aurea, Sancte Michael, Ora pro nobis. Turris Davidica, Ora pro nobis. Sancte Michael, Pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Regina
Patriarcharum. Ora pro nobis. Sancte Michael. Ora pro Sancte Michael. Regina Confessorum. nobis. Sancte Michael. Sancte Michael. Pater Dei.
Apostoloen eginetatik. Egun haietan, Judearrek Antiokiara jaitsi ziren irakaspen hau erraietan hasi ziren hango senideek. Moisesen agindiko usadioaren arabera, erdiatzen ez bazarete, ez zaitezte zapatuko. Hori zela eta, iskanbila sortu zen, eta Paulo eta Bernabek eztabaida gogorra izan zuten haiekin. Orduan, Paulo, Bernabe eta beste batzuk Jerusalemera igo zitezkeela erabaki zuten. Apostoluekin eta arduradunarekin auzi hori argitzera. Apostoluak eta arduradunek Elizelkarte osoarekin batera, beren arteko batzuk aukeratu eta Paulo eta Bernaberekin Antiokiara bidaltzea erabaki zuten. Basarbe deituriko Judas eta Silas aukeratu zituen, senideen artean itzala honiko gizonak biak, eta gutuna emazzienen eramateko. Anai apostoluek eta arduradunek Antiokia, Siria eta Ziliziako gentil herrietako senideei agur. Jakin dugu gure arteko batzuk guk agindu gabe beren hitzez eskatu eta nahastu zaituztela. Horregatik, ordezkari batzuk aukeratzea erabaki dugu hau batez eta zuengana bidaltzea. Bernabe eta Paulo geure senide maiteekin. Beren burua Jesukristo gure familiaren zerbitzuaren eman duten horiekin. Hor, bidaltzen dizkizuegu, bada, Judas eta Silas. Hau bere agoz jakineraziz diezazuten. Espiritu Santua eta gu erabaki dugu zuei zamarik ez ezartzea. Behar-beharrezkoaren hauek izan ezik. Ez ezazula jan sasi jangoikoa eskenitako alagirik. Ez odorik. Ez odor uste gabeko abereri. Eta uz dezazurela legearen kontrako haragi amenak. Ondo egingo duzue horrelakoetatik alde egiten baduzue. Izan hona, jaunak esana.
nik ematen dizuela bakea, ez da munduaren bezalakoa. Ez kezkatu, ez beldur izan, entzun duzue esan dizuedana. Banoa, baina entzuliko nahi zuengana. Benetan maite bali duzue, oztuko zinakete aitakara nolako. Aitani baino handia baita. Orain esan dizuet, gertatu baino lehen, gertatadinean sinez dezazuen. Jaunak esanak. Aurtengoan ere, hementxe gure esamigelen irudia. Beste zein egin txegoan dugu, hemen aurrean. Eta zerutik, etortzen zaigu, aingerua, ekasoetan irudia dugu, aralartik etortzen zaigu. Baina, sabetik, imagine bat irudu bat ikusten dugunean, horrek gogorazi behar dugu jatorrizkoa, originala. Eta samien aingeru bat da. Aingeruek, ez da, aingeru txoezkarekin, egalak eta soineko txuria, eta baina aingeruak espiritu hutsak dira. Ez dute korpuzik, bezala, ez dute haragirik, ez dute deuse, espiritu hutsak dira. Baina espiritu hutsak dira eta nola bake adierazia ditu horregatik, normalean, samien irudikatzeko, ikusten dugu beti, halako ego batzukin, normalen armaren bat etortzen du, eskuta, izan daiteke ezpata, lantza eta labana. Batez ere nik arma horiek ikusi dizkiot samien gaur egungo arma modernoekin da, kasu bat metraileta batekin edo bazoka batekin edo tanke baten gainean, eta nik oraindik ez dut hori ikusi. Beti ere, normalen modukotan irudikatzen da samien, hain zuzen ere, teatroaren kontrako burruka adierazten dira. Baina gure amiskak ezberdina da. Gure samien armarik gabe etortzen zaigu. Lehenkoan, segurasko ikusiko zuten gehienek, Leon aita santua nola atera zen balkoira San Pedro plazan. Eta bere aurreko hitzak bakea eskatuz izan duzera. Paso zira kontutiko eroazen. Bakea izan daia zuen guztiokin. Eta gero, aipatu zuen, armarik gabeko bakea nahi zuela. Gure munduak gastatzen du armetan, janarieta baina eskozaz ere gehiago. Eta bere eskatzen zuen armarik gabeko bakea. Gure samien armarik gabeko askotian. Armarik gabeko bakea nola baitien adierazten digu gure aralarako aingeruak. Gogoraziz, batez ere, mezu berbera. Aldatzen ez dena, baina beti mesedergarria beharrezkoa eta egokia dela. Hau da, samien mezua ez da zaharkitua gelditzen. Urtero eta pentsan ze egoera ezberdinetan etorri izan duen samien, garaien batean mando gainean ekartzen zuten, agartu izan mando gainean, samien, gure garaietan kotxe ferratuan ekartzen dugu kotxean, eta etorri zunean, zuen bai, gaztetxo, ikusiko zuen, beste medioetan etortzen, ez dakik gure dik platillo gorante bat izango den, edo torron bat diko den samien kompulsorea eta baino, zuek ikusiko zuen beste modu batera etortzen. Mundua aldatzen baita, garaien batean, bialtzeko mezu bat, ingerzan luma hartu eta tinteroa guzti eta paper batean berez hasi, gero sombra batean sartu, selloa gaur egun, gazteok zakizu ikasiko dut zertan ere, mobila hartu eta bideo jamat bat egin dezakegu botoi bati eman da, eta igual da Australia egotea txona bat, edo Indotxinan, seguruan hitz egin dezakegu patxada errean elkar ikusiz, aldaketak eta aldik ikusiko ditunak. Horregatik, Samilek bere mezua beti berbera ekartzen du. Edozein egoeratan bizi gara ere. Samilek gogoratzen dugu nor jakoiko bezala inorrez
jangoikoa bezala. Gogoa zen Samierek ez dagoela inon, ez dagoela ezer jangoikoarekin konparatu daitekenik. Mundu hotako haundizkiak, boteretsuak, gaur egun ikusten ditugu, Trump, Putin, Xi Jinping, holako boteretsuak, urte barru ez da inoa arrobatuko segurasko haietaz. Behintzat ez da dute ikera izko gaurren edo bat zerbait suntxiko dizuarek ari edo ez da arrobatuko desagatuko dira, hilko dira. Eta historiko liburu baten bi hitz edo akaso parrafotxo bat izango dute. Baina jangoikoa beti horren da. Eta hoxe gogorazten digu Samierek. Mundua gora eta bera dabil. Modak egoten dira. Momentu batzutan biologia batzuk, ideologia gogiko dute, beste batzuk fedea betik ere, egoera ezberdinak gure garaiagoak, gure Europa Occidentalean fedea oztuago, ahulago ikusten dugu. Baina Samierek gogorazten dugu hori ere zikloak izaten direla, jangoikoa beti horreko dela. Zain guztien bateako duen zikloanek. Berrogei dute, baina desagatuko dira jainkoa beti horreko dago gogorazten dugu Samierek. Eta beste inorengan, beste ezerengan, beste inolako ideologiatan ez ezagutatu dugu finantzagari beti erekoa eta ahal duguna den bakarra jangoikoa dela. Eta hoxe urtero gogorazten dugu gure Samierek. Eta, honekin bukatuko dut, buru gainean gurutzea erakutsiz. Gurutzeak Jesusen maitasuna ekartzen ditu gogora, berak bere bizia eman zuelako gurutzeak gu salbatzeko. Eta berak erakusten ditu buru gainean guk gurutzeari begiratu dezagun. Horregatik jartzen dugu buru gainean. Gainera, badakizuen bere barnean baduela jatorrizko irudia egurrezkoa dela, eta arroa dago, urrutitik ematen du kasi astronauta bateko izango balitz bezala, baina gerratu da duzkero bere begiak, asurra eta dena bere izbetira, egurrezko irudia arroa baitago. Ja, enezortzi garen mendean, irudi hori osotara desgastatzen ari zen. Horregatik, garaietako apezpekuatek, irigunien apezpekuak bera bazalma zen, eta txikitatik ezagutu zuen Samierren degozioa, eta entzun hori galtzea nahi. Oartzen zan, irudiraia suntxikatzen dago, baina nahi izango zuen berriz ere beste indartatu bat ematea, eta horregatik erabatu zuen laboratorio metalikoa egitea gainerik Samierri, eta horregatik irudi urte gehiago bat amazkin, eta etortu zuelako ez dakigu zerrako materialak baino, aigegula zaintzeko gauzak egin behar dira. Eta barrunen horre, eta honekin bai dut bete dela, Jesusen gurutzeko ezpal bat. Jesusen gurutzea, lehenkoan zean. Esan zuen, artitu zuen Santa Helenak, Konstantino enperadorearen amak, aurkitu zuen Jerusalenen. Banzan, hirugarren mendean, garaiatako arkeologorik honenak hartuta Jesusen gurutzen bilatzea. Eta berezituten garaiatan arrobatarra jende asko biltzen baizuten gurutzean. Kartetxoa, evangelioak agertzen kartetxoa gainean zeukelako. Jesus Nazaretarra, Lutherren erregea. Jesus Nazaretus Rex Judeorum latinez, eta gainera eskubitik ezkerra idatzia. Arabian eta hebreoa eta idazten diren bezala. Eta horregatik bereiztu zuten. Eta gero buska badaude toki diferentetan. Eta horietako bat Nafarroako errege batek. Nafarroa erregeko izan duten garaian, erregeak izan ziren, eta Nafarroako errege bat izan Jerusalemera gurutza batean. Ziren gerra batzuk, garaiatan islama, musulmanak sartu ziren, eta ziren gurutza egitera, leku santuak duplatzea, eta areatzen Nafarroako errege bat. Eta bueltan ekarri zuen Jesusen gurutzeko ezpal bat, marfinezko kofretxo batean. Eta konservatzen da, Samierren dago,
bere mendean nekadua, gurutzean izatua, ia eta horretua izan zena. Inperkotara jaitsi eta hirugarren egunean izan bizuzena. Zeruetara igo eta jaiko baita guztiunaren eskutunean jarri dagoena. Handi bizia eta hirak emaitzena etorriko dena. Igo bidez, zu gana jauna gure otoizak eta opari eskaintzak. Zure errokia garbitu maitasoren sakramendua hobeto ospakizagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari, egokira bai eta zuzen, bidezko eta salvagarri zu jaunari beti gorestea baina eta berezegi, Kristo gure Paskua eta eskegia izaten honetan. Beralda, pekatuak egin duen egiazko pindotxa. Bere eriotza, gure eriotza ez du eta bere piztueraz gure bizia
Era berean, afaldu doan kaiz, gurik berriz eskerrak emanez, bere ikasle eman ziren esanez, abezazuen eta edan guztio kontatik. Hau, bere horren kaiztatan, itun berri eta betiko horren da, zuentzat eta eskolentzat bekatu barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, bere horren gari. Hau da, sinismearen misterioa. Hiletan Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratu bizia erokia eta xabapenaren kaizak eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu gehituzutako. Eta apalki eskatzen duzugu Kristun konturtzetan eta odola atzeritu non espiritu santuak bat egin bezala. Izan gogoak jauna
jangoikoaren bihotza, Zukentzen ez dut pekatua, perdona, amaikoaren bihotza, zukentzen ez dut pekatua, perdona, amaikoaren bihotza, zukentzen ez dut pekatua, emaikoaren bihotza. Hona hemen, jangoikoaren bihotza hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mailadeikoak. Jauna, egin ezagun protoia. Niko bidez du garrantzaduna gure horreizak eta opari eskaintzak. Zure erruken garbeitik maitasunaren sakramentuak hobetu aintzagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin eta espirituarekin. Bereka zaintzatela jainko guztiatuna gaitaren semeak eta Espiritu Santuak. Eta gai adoratu dugu,
Virgo Virginum. Consolatrix afflictorum. Auxilium Christianorum. Sancte Michael. Domus Aurea. Stella Matutina. Sancte Michael. Regina Pace. Regina Prophetarum. Sancte Michael. Regina Sanctorum Omnium. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Jesus txalupan sartu zen, eta ikasleek jarraitu zioten. Eta horra non sortzen den ekaitz handi bat itsasoan urpalastek txalupa estaltzeraino. Bera berriz lo zegoen. Ikasleek beraren gana jo zuten eta esnarazi esanez, salba gaitzazu jauna, kalduak era. Jesusek orduan, zeren beldur zerate siniste gutxikook, eta jaikita haizeari eta itsasoari agindu zien, eta barealdi ederra egin zen. Eta gizon haiek harriturik honela zioten, nor dugu hau, haizeak eta itsasoak ere obeditzen baitiote. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien, Jainkoaren erreinua lurrean hazi egiten duen gizonaren antzekoa da. Gizona lo dago gabez eta jeikitzen da goizean. Hazia ernetzen da eta hazten doa. Eta gizonak ez daki nola. Bere berez ematen du lurrak uzta. Lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, igitaia erasten zaio, helduak bai daude gariak. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Orduan Jesusek parabola hau esan zien.
zuetako batek 100 ardi izan eta bat galtzen badu, ez alda 89ak larrean utzita, galdutakoaren bila joaten artitu arte. Eta aurkitzen duenean, lepoan hartzen du pozik eta etxera iristean, lagunek eta auzokoei deituta esaten die, poztu zaitezte nirekin, arkitu dut, galdu zitzaidan ardia. Ara nik esan, poz handiagoa izango da zeruan, bihotz berritzen den bekatari bakar batengatik, bihotz berritu beharrik ez duten 89 zintzoengatik, baino jaunak esana. Jauna zuekin. Jesusek esan zien, ni naiz egiazko mahasondoa, eta nire aita da mahastari. Niregan fruiturik ematen ez duen haiena moztu egiten du, eta fruitu ematen duen guztiak klimatu, fruitu gehiago izan. Zaudete nigan eta nizuengan. Haienak ez dezake bere zuen eman mahasondoa ez badago, ez da zuek ere nigan ez da zaudete. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Egin dezagun otoiz, ondasun iturria zera Jainko jauna. Apalki eskatzen dizugu gure lurrak eta lanak emankorrak izan daitezela. Eta zure doaiez poztuta zure gorespena beti abes dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Guztira zazen jauna eta elurra baino txuriago. Eta Jainko aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren bedinkazioa jeitsi bedi zuengan. Jainko aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren bedinkazioa jeitsi bedi eta egon bedi zuengan. Amen. Bakarrik batek meza